11:08. Ni baino beto zaudeta. Eta egun oso eman duzu oean tensioagatik? Bitxuri, bukatu dira itzakiak. Ez da itzakia, egia da. Katzarra gaizki dago. Arira, zer dela eta kaleratu bergaituzte? Ez dakit. Bueno, egia esan, karta batzuk iritsi ziren, baina ez nioen kasik egin. Nor pentsatuko zuen, ejertzitua bialduko zutela. Ni dana konponduko zala uste nuen. Horregatik alokatu nituen gelak. Epaitegian esan didate alokairua izan da, gaur bertan etxetik alde egin behar dugu. Zer? Bai, baina Stop elkarteko abokatuak esan dit hilabeteko epea dugula. Hilabete bat? 7.500 euro pagatzeko. Ai, ama. 6 hilabete izor ditut. Eta ez badut ordaintzen, fidantzak enduko diate. Baina hori ezinezkoa da. Ez daukagu lanik, nonik aterako dugu dirutza hori. Beira. Abentura honen bukaerara iritsi gera. Laburra bezain interesgarria. Tori, Stop elkartean zeuden, kortxoan. Telefonoak, logelak alokatzen dituzte. Seme alabarik etxean? Ez. Azokara joan diara uste dut, Durangora. Ja. Bueno, nik bentsat traste gehienak aixan dauzkat oraindik. Bitxori, familiakoren bat edo seme alabak edo abisatu beharko dituzu, ez da? Ai, mesedez, itzali hori orain. Hartu kaladotxo bat. Ona da, relajatzeko. Nire seme alabak ez dakiten non dagoen. Kontuz, isa, ia ate gota da? Ostia, ze txiflo saia. Zer festatxo bat antolatu duzu, eh? Migrainak dauzkat. Ja, jakina. Festatxoa zuek antolatu duzu, ez da? Segi aurrera bestela zerbaia tokatuko zaigu. Gelara noa, Tentsioa goraka sumatzen dut. Ez. Amonia bitori zuezua, senyora. Zuk zesan duzu? Seme alabek ez dakitela non zauden? Nire seme alabek dirua behar zuten. Batek ez du kolpe zorri jo. Eta bestea hipoteka dauka. Bueno, tira, txaleta. Erentzian jaso zutenez, erabaki zuten etxea saldu eta ni erresidentziara eramatea. Baina nik astebete baino lehen ospa egin nuen. Baina zure bile biliko dira? Agian bai, ondo izkutatu beharko naiz. Relajatzeko ona dela esan dezu? Baina sukarretzen duzu? Orain arte ez, baina nire adinean gauz berria probatzea oso ona omen da.